Lagunaro Mutuaren batzar nagusiak enplegurako funtsa handitzea eta aurrejubilazio hartzeko neurri bereziak onartu ditu gaur Kursal Jauregian. Horrela emango diote irtenbidea Fagor etxetresnak enpresaren itxierak sortu duen egoerari. Ezoiko bilera izan da, ezoiko egoera bati irtenbidea emateko. Eta deituta zeuden 1500 bat batzarkidetatik 1200 bozka inguru bildu dira. Bertaratu eta ordezkatuen artean. Neurri horietako baten bidez, 55 urtetik gora duten lan bazkidei, 300 bat mutualista gaur egun, 180 igoko zaie aurre jubilazioko prestazioa. Bestalde, enpleguari laguntzeko kooperatibek ordaintzen duten kuota igo egingo dute 1,5%. Soldatak ukitu gabe, datorren urtarriletik aurrera. Enplegu laguntza kuota igoera horrek kooperatibetan izango duen inpaktua urteko laneko aurrerakinen gaineko 1,5%koa izango da. Eta partzialki konpentsatuta geratu ohi da beste prestazio batzuen kuotetan egindako doiketa bidez.